Kutxa Ekoguneako taldearen laguntza eta aholkularitzaz, 2020-2021 ikasturteko berrikuntza nagusietakoa Ainabitarteko baso eskola da. Momentuz, nagusiki, 3 eta 9 urte bitarteko haurrei zuzendutako hezkuntza baliabidea. Natura ikasgelara ekartzetik edota ikasgela naturara zabaltzetik haratago, basoa bera bihurtzen da ikasgela, bere errutina, arau eta edukiekin. Eduki horiek kurrikulum ofizialean oinarrituta daude, eta baliabide didaktiko garrantzitsuena natura bera da. Horrez gain, haurraren eta naturaren arteko elkarrekintzari esker, ikasleen garapen osoa bultzatzen da. Eta horre guztiak bat egiten du ikastolako ikasleen irteera profilarekin. Bizi dugun aparteko egoerak azaleratu eta azeleratu badu ere baso eskolaren proiektua, ikastolako hezkuntza proiekturako ekarpen interesgarria izango denaz ziur gaude. Azken finean, Orereta ikastolako eskaintza honen helburu pedagogikoak edo ardatz pedagogikoak ikastolaren hezkuntza proiektuaren berdinak dira. Hemen bilatzen duguna da alde batetik ikaslearengan konfiantza izatea, ikasleak bere gaitasunetan konfiantza izatea eta konfiantza hori garatzea. Hori uste dugu beharrezkoa dela ikaslearen osotasun hori garatzeko. Bestalde batetik oso garrantzitsua irakasleak maitasuna erakuste aurrari, maitasuna, errespetua bere gaitasunetan, errespetua bere egiteko moduetan. Eta hirugarren ardatz pedagogiko bat da talde izaerarena. Oso garrantzitsua da, haurrak taldekidea da, ikuspegi sistemiko bat garatu nahi dugu, ikaslea sare bateko parte bada, eta uste dugu baso eskola honek aukera hori garatzeko aukera handia ematen dula. Ikasleen gaitasun, trebezi, ahulezi, kezka eta bar garatuko genituzke, eta azkenik jolas librearen bidez uste dugu ere ikasleak jabetu ahal izango direla ingurune natural honek eskaintzen dizkion gauza guztietaz, eta era berean denboraren poderioz ere uste dugu naturarekiko izango duten errespetu hori ere handitzen joango dela.